gaur degula, guztioi zaigo nabari. Baina gauza bat esan nahi diet, lagundu didateneri. Bioz ez mila zorion, iraxeta jozuneri. Bioz ez mila zorion, bigarren gauz bat ere badaukat, orain hemen ezateko. Aspalditikan gu hemen geunden, opor hauek etortzeko. Gabonak ere etorri dira, ta esango dut zertako. Gabon jai hauek izaten dira, gogotik disfrutatzeko. Gabon jai hauek izaten dira, gogotik disfrutatzeko. Botatzeko ere, badet hainbeste malizi, eta nik hemen esango etena, zuek gaur buruz ikasi. Orain artean 2011 izan da gure nagusi. Urte zarra ondo bukatu, berria